Bueno, bideo honetan egingo dugu buruketa hau, gizamateko liburuan 207. orrialdeko 37. buruketa. Eta esaten du, idatzi bigarren mailako ekuazio bat, jakinda 0 bat puntutik igarotzen dela eta 2 minus bat puntuan duen zuzen ukitzailearen malda 0 dela. Orduan hasiko gara bigarren mailako ekuazioa idazten, bale? Ze hori da kalkulatu behar duguna. Orduan izango litzateke, ax ber b gehi bx gehi c. Hau da bigarren mailako ekuazio bat, funtzioa, hobeto esan da. Orduan esaten digutena da, funtzio hau askatu ebatzi behar dugula, ez? Hau da, kalkulatu behar ditut a, b eta c koefizienteen balioak. Horretarako behar ditut 3 ezezagun direnez, 3 ekuazio. Orduan, bilatuko ditugu ekuazioak. Esaten digute, funtzio hau 0 bat puntutik igarotzen dela. Horrek zer esan nahi du? 0 bat puntua ordezkatu dezakedala funtzioan, bai? Hau da, x denean 0, y da bat. Orduan, x dagoen lekuetan jarriko dut 0, eta y-ren lekuan jarriko dut bat. Orduan, geratuko litzaidake horrela. Bat berdin, a bider 0 ber bi, edo 0, gehi b bider 0, gehi c. Beraz, bat berdin c. Badaukagu c koefizientearen balioa. Jarraitzen dugu. Esaten digute ere bai, 2 minus bat puntutik zuzen ukitzaile bat pasatzen dela, ez? 2 minus bat puntuan zuzen ukitzaile bat badu, horrek esan nahi du 2 minus bat puntua ere funtzioaren puntu bat dela, orduan puntu hau ere ordezkatu dezaket. Orduan, ordezkatuko dugu 2 minus bat puntua ere bai. Beraz, y denean minus bat, x-en balioa da 2. Geratuko litzaiguke a bider, b ber b, gehi b bider b, gehi c, baina kasunetan c ja ezagutzen dugunez, jarriko dugu bat. Orduan, pasatuko dugu bat hori beste aldera, kentzen, eta geratuko litzaiguke, minus b berdin, lau a gehi b b. Hemen dugu ekuazio bat. Ikusiko dugu ja beste ekuazio bat lortu dezakegu. Jarraitu baino lehenago gauza batetaz gogoratu behar gara. Ia, aidatziko dut hemendik. Gogoratu daigun zer gertatzen dan edo zein dan zuzen ukitzaile eta funtzioaren arteko erlazioa. Begira, nik funtzio bat baldin badaukat, fx funtzioa demagun, puntu baten kokatzen banaz, puntu horretatik pasatzen dan zuzen ukitzailea, malda bat izango du, ezta? Zuzen ukitzaile honen malda izango da m. Zuzen ukitzailearen malda eta puntu honetan funtzioaren deribatuaren balioa bardinak dira. Hau da, beste modu batera esan da, funtzioaren edo kurbaren deribatua edo malda puntu honetan eta puntu honetatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda bardinak dira. Orduan, niri esaten badidate puntu honetatik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda 0 dela, nik badakit funtzioaren deribatua puntu honetan ere 0 eman behar duela. Orduan, momentu bat, zuriz egingo dut. Orduan, deribatuaren balioa 2 minus bat puntuan, hau da x denean 2, izan behar da 0. Esaten digutelako 2 minus bat puntutik pasatzen den zuzen ukitzailearen malda 0 dela. Orduan, x denean 2 malda da 0. Beraz, deribatuaren balioa x denean 2 izango da 0. Orduan, horretarako lehenengo deribatu behar dut funtzioa. Funtzioa deribatzen badut, izango da 2ax gehi b. Orduan, hemen egin behar dudana da, hemen x dagoen lekuan 2 ordezkatu eta dana deribatua 0ra berdin du. Orduan, geratuko zaigu 2a bider b gehi b berdin 0, edo beste batera, beste modu batean jarrita, 4a gehi b berdin 0. Eta orduan, hemen zer daukat? Badaukat ditut 2 ekuazio, eta zelan ebatziko ditut 2 ekuazio hauek, sistema baten bezala planteatu. Orduan, aplikatu dezaket ordezkatze, berdintze edo laburtze metodoak. Nik uste dut hemen errezena dela ordezkatze metodoa. Hemen atera dezaket beren balioa. Orduan, beren balioa aterako dut hemetik. B izango litzateke minus 4a. Eta orduan, orain egingo dugun izango da, beren balioa ordezkatuko dugu hemen. Orduan, geratuko litzaiguke minus 2 berdin
laua gehi bi bider minus laua. Bale, jarraitzen dugu hau garatzen, orduan minus bi berdin lau a ken sortzia. Bale, minus bi berdin minus lau a, beraz a berdin minus bi zati minus lau, eta minus bi zati minus lau da erdia. Bale, badugu a koefizientearen balioa. Orain, geratzen zaigun bakarra da beren balioa kalkulatzea, baina begira, hori hemen ordezkatzearekin nahikoa dugu, bai? Beren balioa izango da minus lau bider erdia, beraz, minus bi. Hau izango da beren balioa. Bueno, eskatzen diguten ez bigarren mailako ekuazioa idaztea, orain egin beharko duguna, ja bukatzeko izango da bigarren mailako ekuazioa idatzi, baina koefizienteak ordezkatuz. Orduan, a dagoen lekuan jarriko dugu erdia, beraz, erdia bider x berbi gehi b, gehi b da minus bi, beraz, izango geratuko litzaiguke, ken 2x gehi bat. Hau izango litzateke erantzuna.